Guardia, azaldu zuen Kutsugarra zarrera. Nik azalduko izuet Kutsugarra bera, egin nahi den herrik aldekit hau. Etetik ambizio eterri dira izango da. Lau galdeetan erantzunak eman. Lehenengoz, nortzuk bozka dezaketen konsulta da. Eta bere izango dira, usurbil eta zubietan errondatuta daude 16 urtetik gorako guztia. Behiratzen gaubera eta guztira izango dira 4.000 pertsona. Bigarren galdera izango ditzake eta zein izango da galdera. Bozketan saltuko dut galdera. Eta galdera erraza. Erraustek egiten nahi duzu, ala ez. Horretarako, bi txartel izango dira, bai edo ez bozkatzen. Hirugarren galdera izango ditzake, non bozkatu daiteke, eta bozkatu daiteke herrian dauden auzo ezberdinetan. Horretarako, 300 aurreri ikusten du. Lehenengo izango ditzake irailak 21, ostirala, eta aginaran azaldeko lautatik, 8etara bozkatzeko aukera izango ditzake. Urrian batean, goizean, 9 ordubitara, goizeko 9 ordubitara, Santuenea auzoan bozkatzeko aukera ditzake. Urriak 1 atzaldez, 8etara, Zubietan bozkatzeko aukera izango ditzake, eta urriak 2, azken egun bezala, Kaskoan, goizeko 9 azaldeko 8etara. Auzo ezberdinetan ez da, maila ipini, herritar bakoitzak eta auzokide bakoitzak nahi tokian bozkatzeko aukera izango. Nahi duena, Santueneko adibidez, Zubietan bozkatzea ondo datorkiolako edo bezperan ostiralean agian bozkatzea ahal izango. Hortan, eta egungo biluko arrazo. Laugarrengo da, zein izango da agirizoa? Hor bi era ere zitugu, batzu usurbiltarrak petropetuak, eta bezalak atzerritarrak direnak. Usurbiltarrak direnak, aurkeztu edo agirizoa duan, urtasuna egin nazionala, enna, baina lagundu behar dugu errolda digi batekin, pasaportea edo kidabaina. Alderantziz, kanpotarrak atzerritarrak diren ditzak, zabaltzen da, izan dugu txartela, jatorrizko estatua jaurkitako nortasuna egitea edo pasaportea, badibadu nortasuna egitea, ziurtabegiarekin, eta baita ere gidatzeko baimenarekin. Argi dago, gertatu daiteke, norbaitek nana aurkeztu, baina bere nan zarra izatea eta usurbilen bizi denik ez agertzen. Orduan, egin beharko duke, berriko horrez, usurbileko galetxetik pasa eta erroldadia atea. Ez bai da atertzen, bere nanen usurbilen bizi da. Eta beste guztiak horrelako egoeran daudenak beste horrez. Galdera horiek erantzun da, egin nahi den bozketa eta egin nahi den herri galdeketa honen bermatzeko, baita ere herritarrek osatutako berme batzorde bat osatzeko asmotan da. Hain jentetik hitz egiten nahi gara, eta bai eskolazketa daitugu, eta hori aurrenago beste hitzordu bat jarriko dugu, berme batzorde hori asaltzeko. Bozketa egin ondoren, urriak 2 baita ere egingo da bozkatzen baketa publiko. Zenbaketa publiko izango da, atera diren emaitza guztiak, leheneko zarretak izango zioz, emaitzak atera
dela eta abar, argi dago, lortzen ditugu tatu guztiak, erabat ezabatu.